Kaixo, mindfulness, hemen mindfulness gunea ariketatxoekin. Lehengo astean egon ginen hitz egiten, edo lehengoan egon ginen hitz egiten, zerbait etortzen denean bizitzan, pak, estimulo bat, norbaitek zerbait esaten denean, guk barruan sartzen dugu, burua etortzen da, eta gero, sensazio batzuk sentitzen ditut gorputzan, atseginak edo desatseginak, edo neutroak. Eta ze gertatzen da? Ba, nik atsegina balin bada, nire reakzioa da, eman gehiago, hau nahi dut gustatzen zait. Eta desatsegina balin bada, esaten dut, kendu, alde mendik, alde egingo dut. Horrela funtzionatzen dugu. Zer egiten dugu mindfulnessean? Ikasi atsegina eta desatsegina den horrekin bizitzea. Ez onartzeko horrela izango dela beti, ez. Baizik eta gure reakzioa, ez automatikoa ez izateko. Baizik eta erabakitzeko nola erantzuten dugun. Orduan, zerbait etortzen denean, normalean izango da, ui, ez zait, bat ere gustatzen hau, eta ze desatxegina, eta ze desatxegina da, hemen sentitzen dudala, barruan, moitzen dela, eta orduan, ei, kontuz. Nik arna sartzut, eta ikasten dut horrekin egoten. Eta ze gertatzen da, denborarekin, erantzun bat ematen dudala, hau ez dut gustoko. Edo, hau, ez dut guztoka, baina, bueno, ez nahi zaziko hemen, txotxolo bat bezala, mobida montatzen, baizik eta. Erantzun egingo dut. Eta gauza bera atsegina denarekin. Zerbait atsegina atortzen denean, pum, buruan atortzen da, ui, ze atsegina eta eman gehiago, jonki moduan, gehiago nahi dut, ez. Zein azkenean, gauza bera bat, umei ematen diezu tablet bat eta gehiago nahi dut, azkenean egongo ziren 8 ordu tabletekin, atsegina denarekin ere gestionatzen ikasi behar da. Eta erreakziona da gehiago. Baina, arnaz pixka bat hartuta, ikasita atseginarekin ere egoten, erantzun bat eman dezaket, eta esan, bueno, denboratxo bat honekin egongo naiz, baina ez naiz atsegitutu honi, ez naiz eutxiko hemen, hau bakarri da bizitza. Atsegina eta desatsegina den horrekin ikasi behar dugu bizitzen non korputzean, barruan. Ondo izan...